Zer? Kantatzen da. Ilargia joan da. Pasa beste horrik abizatzera. Ala joan abizatzera. Badakizue ilargia joan da. Guazen bilatzera. Hori da, goazen bilatzera. Eta galdetu zebrari? Zebra, zer ikusten duzu? Zer ikusten. Etorri guztia, ego nire buru gainean. Untzia! Zer ikusten duzu? Txori bat! Txori bat! Txoria zoaz? Txori bat! Gutuna dauka! Lurraren beste aldera, joan, gauera arte.